AMIE da Asociación de Víctimas del Amianto de Euskadi. Hau da, amiantoren biktimen osatzen dugun elkartea. Gure helburua da biktimei babes soziala eta psikologiko ematea, aholkularitza eta afektatuen interesak eta defentsa sustatzea. Biriketako gaitzak, asbestosisa eta mesotelioma minbizia mineralarekin kontaktuan egon eta 10, 20, 30 edo 40 urte bitartean agertu ohi dira. Hego Euskal Herrian batez ere 60, 70 eta 80ko hamarkadatan inportatu eta erabili zen gehien amiantoa. Ordizia biltzaren inguruan da gure kezkak eta gure beharrak pixka bat elkarren artean komentatzea, laguntzea eta pixka bat desahogatzea. Zenbatero biltzen zate gutxi gara bera? Hil eta erdin, segun, 2 hilabete, hil eta erdin behin. Udaletxeen sartu berri izan da mozio bat, amiantoan inventario bat edo egiteko herri mailan nola baloratzen duzue hori? Bueno, orain azkeneko hilabetetan inguruko bai Beasainen, Ordizin, Legazpin, Donostialden ere herri ezberdinetan aurkeztu da mozio hau eta ia herri guztietan onartu da eta oso positibotza jotzen dugu gehien bat egoera hau pixka bat ezagutzea. Elkartean reivindikazioetan, azpimarratzeko garrantzitsunak edo? Gehien bat, amiantok sortzen duen egoera, arazoak, sortzen dituen arazoak, gertutik ezagutzea. Urtero 300.000 lagun hiltzen dira Europan amiantoaren eraginez. Estimazio ezberdinek diote Euskal Herrian 6.000 eta 10.000 lagun artean hilko direla datozen urteetan. Ordizian bertan, jada herritar batzuk hil dira amiantoarekin lan egitearen ondorioz.